Haupa lagunok, ni Joseba nauzue, eta urte batzuetan, Dragoibola zetan, Gokurena egin izan dut. Orain, urteak aurrera joakuz, da badakizue, hemen betiko inorrezkara, eta Goku urteetan aurrera espadua ere, gugu bintzat aurrera goaz, eta gure agotzak orain ez du ematen horretarako. Orain Gokuren aita edo aitona aiteko agian bai, baina hortik aurrera gutxi. Jakina ez dago arazorik, baina hain indarran dia erabili ondoren, leherreginda geratzen zara. Bai, baina... Ezek Bulma jo duenean, zutan jaiki zara, nire emaztea! Eta ikaragarrizko supersaia bihurtu zara bapatean! Eta hori da, apur bat, gero itzultzaile lana begiten dodaz, bai espotetarako, kuinetarako, gero marrazkitan askotan agertzen dira, holako kantako da, horre dana, ni eskuetatik pasatzen dira, eta kantan letrak eta egiten ditut, eta horretarako, kantak itzultzeko eta, musika pixka bat, musika markatzen dutzu kantaren tempusa, eta orduan, musika horretara egokitu behar duzuz letrak, eta horretarako bertsolaritza saletasun izateak asko laguntzen dau. Bertsolaritzako, euskarri asko erabiltzen ditu horretan, Xabier Ramorizaren hiztegi errimatua, eta bertsolaritxako sarrera zera, errimak, eta hori lagungarri izaten da. Da kanta, egingo nituen euskaratu, ez dakit milaka esatea joan naz, baina eundaka kanta. Lehenengo urratzak emone bazana, eta arrezkero, gero handik urte batzuetara, zuzendaritza batzordean tarteko izan nintzen, eta momentuz hor jarraitzen dut, bai talde antolatzailean, bai zuzendaritza batzordean. Orain gogoratzen dut, aitaren belaunetan jesarririk nengoen, bai, ongi gogoratzen dut orain. Herriko txapelduna data. Hori ezinezkoa. Badakizu nork eraso digun? Xibat erraldoi batek. Kapitain, jotanago. Baina orain arte ezin izan dugu eskutitz bakar bat ere eraman, hegazkin guztiak erori dira. Itxaron! Zergatik egin irri, enienago pozik eta enaiz mutil eder pagman baizik. Hil egin nahi izan zaituela orduan musika gogaikarriarekin. Ez zibili presaka. Agian dena ez da izango zuk nahi zenuen moduan. Ez da zola? Zuek gaztegiak zarete. Nor dago zuen atzean esan? Zu bai babalore puska itzela. Apustu egingo nuke horrela etzarela erasotzeko gai. Panengana urrats bat gehiago hurbiltzen bazara, nire almen osoaz betetako Kamehameuin 10 aldiz handiagoa erakutsiko dizut. Esaiozu amari benetan sentitzen dudala. Beti oso neurekoia izan bainaiz berarekin. Agur, Gohan. Bero aukera ederra izango zenik ez nuen hemen espero preso nengoen Zamoran eta han gelditu ia ero joan nintzen ta bertan nengola aita hil zitzaidan gero nahiago nuke edo zer baino hemen bizirik balego hemen bizirik